Errekaortu Euskal Dantza taldeak 55 urte bete ditu. Ekainaren 12an egingo den erromerian taldearekin batera ospatzeko, ikas dezagun dantzan. Ugari dira gure herritik igarotako bidaiariak, eta horrek dantzetan ere izan du eragina. Euskal plazetan beste herrialdeetako dantzak ikusi eta ikasi ahal dira. Esate baterako eskotixak. Hauek Alemaniako Bavieratik iritsitakoak dira. Bikotekako dantzak dira eta oso pauso sinpleak dituzte. Bi dantza ikasiko ditugu, bata bikoteka eta bestea launaka. Eskotiz, oinarrizko pausoa, heldu bikotekidea eskutik eta sorbaldatik edo gerritik. Aurrera, 1, 2, 3, atzera, 1, 2, 3, oinak txandakatu aurrera, atzera, aurrera, atzera. Berriro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lau. Aldaerak, buelta bakarka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta batek buelta eskua askatu gabe. Berriro, 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta buelta. Eta orain besteak egingo du, 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta besteak buelta. Biek buelta bakarka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, eskuak askatu eta biek buelta. Berriro. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lau. Elkarrekin biraka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta elkarri lotuta, buelta osoa. Berriro. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lau. Biek buelta txaloka. 1, 2, 3, 1, 2, 3, biek buelta talau txalo. Berriro. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lau. Eskotiz. Bikoteek dantza osoan aldaerak nahastuko dituzte. Eskotiz launaka. Bi bikote elkartuko dira, bata aurrean eta bestea atzean. Barruko eskua bikotekideari helduko diote eta kanpokoa beste bikoteari. Aurrera. Eskuinarekin hasiko gara. 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta aurrera 1, 2, 3, lau. Berriro. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, lau. Atzera. 1, 2, 3, 1, 2, 3, eta atzera 1, 2, 3, lau. Berriro. 1, 2, 3, 1, 2, 3, atzera 1, 2, 3, lau. Iturria.
bat, bi, hiru, bat, bi, hiru eta aurrekoak atzera kanpotik. Berriro. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, aurrekoak atzera kanpotik. Zubia. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, aurrekoak atzera eta besteek buelta lekura iristeko. Berriro. Bat, bi, hiru, bat, bi, hiru, atzera, buelta eta lekura. Eskotiz launaka. Adi dantzaplasako gidariaren aginduei. Aurrera. Atzera. Iturria. Iturria. Aurrera. Atzera. Iturria. Zubia. Atzera. Aurrera. Eskerrik asko eta hurrengo bideora arte.